Zentroaren zentro aurkeztu nahi dugu, horretarako egin dugu deialdi hau. Deialdi horretatik hasiko nintzateke esanez, sarritan esan duan moduan, egiteko modernizazio prozesua, prozesu integrala dela, ezta? Integrala da, azken batean esparru guztietara ailegatzen delako, bai esparru ekonomikoetara, kulturaletara, kirol esparrura, eta nola ez, esparru sozialera, edo giza esparrura. Talde horretatik, orain dela gutxi zabaldu dugu, eta aurkeztu genituen Algortako Zabalako kale horretan, babes, tutelatuak diren pisu horiek, berri horiek, hamabi horiek, adibide moduan, eta gaur, eta poztasun handiz aurkezten dugu zentro berri hau. Askotan esan dut, gure elkarteak, gure elkarteen zarean nolabait gure herriko arima direla, eta are gehiago esparru giza esparruan edo giza edo esparru zerbitzuen esparruan lan egiten duten elkarteak. Eta alde horretatik gure konpromisoa garbi dago zein den, nahi dugu elkarte hauek behar dituzten baliabideak edukitzea eta behar dituzten ekipamentuak edukitzea. Hauxe da kasua. Alegin importante bat egin dugu inbertsioaren aldetik, azken batean euren eskutan lokal eta ekipamentuak egokiak eduki dezaten edo euren eskutan jartzeko. Zeuren mila eurotako inbertsioa jarri dugu hemen, aprobetsatu egin ditugu Madriletik etorritako enplegurako fondo horiek, 500.000 inbertsioa jarri dute fondo horiek, eta gu udaren aldetik 1.000 eurotako inbertsioa egin dugu, batez be, remateak egiteko, distribuzioak egiteko, eta bar. Eta azkenean badaukagu zentro guztiz berrituta dagoen zentro bat, eta gaur arratsaldean zabalduko dugu azken batean voluntaritzaren jardunaldiak garatzeko edo hemen egiteko. Orain ikusi duen moduan, ikusi duzuen moduan, zentro hau nolabait bi esparrutan banatuta dago, alde batetik elkarteentzako sedeak edo despatxuak habilitatuta daude, eta bestaldetik badaude nolabait areto polibalenteak euren jarduera aurrera eramateko baliogarriak direnak. Nire aldetik bakarrik esatea, pixkarretazuerekin etorri baldin bagera, ze hortan bazeuden egiteko sanean dituko gauza batzuk eta remate batzuk, azkenean ja badagola prest eta alde horretatik nire postasuna adierazteko eta nire konpromisoa ere edo udalaren konpromisoarekin ere amaitzeko. Lehen esan duan moduan elkartea guretzako oso importantea dira. Esparru sozialean lan egiten dute lan, udalarentzako egiten dute lana oso importantea, ze oso lan osagarria da, eta batez be krisialdi garai hauetan. Eta beraz, gure laguntza, gure babesa eta gure konpromisoa aurkeko dute dudarik gabe.